Ez bat, ez bi, ez hiru neratzen dauen Arrasateko Urkimendie baserrikoek 6 sari eskuratu zituzten urriko lehenengo asteleheneko azokaren barruan Gernikan Einjako Euskal Herriko Pirineotar Arrasako ganadu lehiaketan. Eta ez dira gainera azkenaldian irabazitako sari bakarrak izan. Gaur bertako Urkimendiko Joseba Aranakin egin dugu hitzordua, halako lehiaketak zer nolakoak dian jakiteko. Joseba Arana, kaixo. Apa. Bueno, untxe zen dut, eta azkarra esan dut. 6 sari, ferixa bakar batean, hemen atzen dauzen behixek. Azamurra esaten da hori, normala da? Ez, gure kasuan bentzat ez, aurten oso ondo hili gara, baina ez, bestela, beste urte batzutan, hainbeste daino ez da guen, ez? Izan da hu, Gernikakoa izaten da Euskal Herri mailakoa, ez da? Izaten da Gernikako sariketia. Hori da, bai, Gernikakoa Euskal Herri mailan, eta, bueno, napar batzuk etorten dira, eta Bizkaitar, Arabarrik ez da sartzen, bo, sartu leike, baina ez da bil, Arabarrik, eta gero Gipuzkoarrak, bai, hori da. Eta hau izan dukidozuen azkena, baina aurretik beste pare baten ibili izai, Elizondon eta Ordizin azkenengo hilabetean. Hori da, bai. Hasiera izaten da zein, Ordizin, eta oso ondo ibili gintzen, 6 burukin bosleen eta bigarren bat ingeben, hori izan zen, baina Gipuzkoako beste maila bat egoten da. Eta gero, hortik fangitzen, Elizondora. Eta hor, Elizondon, nahiko ondo, hor beste 6 sari, beste bigarren bat, eta hor lehena ez gehen lortu, nahiz de behi berdinak eruen, hor ikusten da zen maila dauen... Ia zabaldu iken dara, ez da kompetizioa nola. Gipuzkutik kanpora, zen maila, gana hu pila bat, berron da iruro iburu usteo zidela, zein Elizondon, eta baina, hanbe ondo bile gintzen, dan plazarako, bai, ondo. Eta Gernikako ferixa importante hortan, entzutetxoan behintzat, bai? Bai. Hor, lehenengo sari bat, hiru bigarren eta hirugarren bi, ez da? Hori da, bai, hori da. Gernikan be oso ondo, hor be nivela ondixea goten da. Eta hori da, zendezu moruen, lehen bat, bi urte tardirako maila hortan lehen atagoen. Eta beste hiru bigarren, eta bi hirugarren. Eta gero biai hori lehenengo gehatu zen, biaietan txapeldun gehatu zen. Biaiak dira, txalaia ez, ja behixak dianak, baina onjokan kumerik euki ez da bineak, ez da? Txalik euki ez da bineak. Hori, nahiz de ernai egon, ondion txalik inbakuak, hor sartzen da urte betetik, hiru urte bitarte hortara, zezinio desberdina, 6 zezinio desberdinetan. Banaketa ditu eta hori da. Hemen dago ez da, hemen inguruan kontrolauta dago ez da, irabazi dagoena ala? Bai, untxe hemen eguen, baina fanjaku jatera handikaldera. Hortxe doia arutza. Arutza doia na. Bueno, Joseba, hemen txik usten dugu, ez da? Honek irabazi eben, bi aixetan, lehenengo sarixa. Esan behar da zure behi danak Pirineo eta Arrasako diala, ez da? Pirineikak diala. Bai, danak behun buru bueltan hortan daz, eta dana die Pirineikuak, kartadunak, bai, hori da. Eta holako lehiaketa baten, zela doia lehiaketia bere, esango dute, ze hor, uste dute, lehenengo pasio bat moduan emoten dela, edo erakutzi ikien diala, gero berezko berez ahogarrixapa ikusten diala, zelakoa da? Bai, lehenengo pasio lotuta zen legutik, plazara urten bida, ez? Eta, bueno, dotore fandein, burua goixen erutia, politia ikutzu gana guai, ondo pasio da isela, fandeile, norberan pausuen jarratxu isela, eta makilakin jasko mun barik, eta bere ondo erakutzitza badau, bere puntutxuako zer politia izan da hori. Begi onduak... Ojo de perdiz, esate jakon eperre begi hori behi gorriztatxuei, zuri jasun hori marketia politxe ezeten da, adarrak gorutza, biaiak ondione bueltan ez da dukiten, baina, bueno, direzino honaz erutia, bizkarra zurra zuzena izetia, busten gailurrape olako koska txiki bat ikia bezer politiak ikutzo, azazkalak garbi izetia, gorriztak izetia, ez eukitie marrak ilunak, eta, bueno, baulako detaia txikixetan, gero paparrona euk edixela, atzezbe nazai zamarra, eta, bueno, hor faten dira. Koloriak baita, ez da? Koloriak, bai, hemen bertan ikusten dira, hau kapa
zurikapa hau, eta bestia, ba, bueno, gari kolore hori beste hori. Eta gari kolore hori izan da, ba, puntuazio geixen horrek marketan da, o geixen guztetan dana. Badaz, kapa zuridunak eta beixak ba, oso ona diena, baina, bueno, igual tasunien bestiak... Kolore apur bat beti. Koloreak, eto... bai, bai. Eta neuri guztetan jat, berez, hori gari kolore hori, bai. Eukitia. Bai, hori da. Karo, aipatu duzun gauza batzuk, landu aldia, adibidez mugimendua bea, ez? Entrenatu egiten duzu hori? Bai, hori da, bai, bai, txikitan ikusten daune, o, bueno, biaiak ise geiz, danak ez, baina, bueno, ikustitunak ama honeti datozela eta zer zentun kualidade horrei beteten baitue, zokan erakutsi ditutu, eta gero batzuk urteten daue ba, felixeko moruen, eta beste batzuk ez daue ba, o, adarra okertu india, golpetxun bat hartu dau, baina, bueno, gaztetan onna izaten da erakustia. Dosiltasun hori hor sartze jatie, hor zehaiten die. Eta zamurren behor da domineti animalixia. Eta, bueno, ba, hor azten gara apur bat erakusten. Hai. Eta gero beste gauza batzuk, azalan koloria adarran, tamainua begixan bueltak. Ez dakit, zeuek, bueno, ba, ganadu salio badakotzuen trukuak horreik hobetzeko, ze pertsonekin, pertsonen edertasun lehiaketetan, erabilken dia, tratamentuak eta bezalako ebakuntzak. Yeah. Kasu honetan hori landu alda, genetika kontua da, Hemen bentsa genetikatik, ez da egin joke ez egin guan, baina nire uste genetikatik datorrela, datorri biko litzakela hori zeroi. Porque adarrak zuri kolore hori berez, bo, berez, garbitu itxautza hu eta azkeneko momenturako, fin, jako olako brilloa, baina berezko zerba bidau. Ezin ja adarre ilun bate garbitua, gaztau eta gaztau eta gero eta ilun ofaten da. Berezko zerba bidau. Eta kolorien be, ba hori ez da zerik, hori berez ekarri bidau genetika ero jaixotetatik, eta bai, berezko zerak baduko, genetika aldetik importantzi duko. Bai. Felixaguna, zela bizi dozu ezuek? Ze, momentu izango da, lehiaketan momentu izango da, baina, bueno, geho, beste... Bai, bai, zeuen artian be, bai, ze, bai, eta... generalien, konkurso aurretik, juesa pasau aurretik, beti relazio bia egoten da. Ezke, gero, ba, niri egon izan lehengo eta bestia bigarren, eta, bueno, geure pikiak, o, bueno, betik eta juesak, kasu da, kontak gotzut, Gernikan irabazi duenak, Elizondon, bitik irurtera nik ikusten dutzen aukerak, betik izan du aukera premisotan sartzeko, porque irabaztia izan da, hori, ba, bueno, danien moruen, oso zaila, zer danetan. Eta, ba, hori Elizondon, entzetan egon sartuko zela premiso hor zeien, eta esan sartu, eta goten da, ba, igual, amazortzi bat buru urtean egin, eta nik izan dut, premisotan sartu, bueno, azkeneko lote hortan gehatu, porque faten die, eliminauxaz, ez? Ba, gauza bateatik, beste bateatik, ba, juezak esan dut, bueno, ba, gelditu hor, azkeneko sortzi, eta hortik atako, ba, kanpo, eta besti, ba, gauza batik edo beste batik, ba, faten die, ba, kanporaketan. Eta lehengotan kanporatu zen, eta gatu nintzen, ostra. Eta gero Gernikan? Eta gero Gernikan, aurrera fanzan, eta irabazi nahuen, eta gero biai honena irabazi nahuen, eta... Ba, ez horlako betean bate... Hori da, ganau berdina da, baina ba, juezan arabera, ba, honegatik horregatik, detaile txikixe, ba, kotxak egiten dugu ere balaz gauza batzu, danak bete bidauenak eta juezak kriterio berdin zamarra dukena, baina bueno, ba, batzuk guztetuko bat ipurdik eitzua bizetia, beste batzuk pinaik, ba, igual, ba, beste molde ba moruen hartzen dugu, eta, bueno, badaz hor, juez bakotxa dugu. Epailiape bere guztu dugu ditu. Hori, epailiape ba, bere detaile txikixetan, ez de esan du moruen gauza batzuk danitzako berdina die, baina gero ba, detaile txikixetan ba, hor faten da. Joseba, eta lehiaketa bat irabaztiak, zetarako balixo dugu? Ez dakit gero behi honen okelia hobeto salduko dan, tratante moduan, ez? Saldu erosileko bueno, badakon eraginik, zetarako dira nura garrixak? Bueno, okela alderako eta berdintzu, bizitera saltzeko dauko bere eragina. Elizondon, por ejemplo, bizeko errerun gituen, eta bat saltzeko duzan, eta saldu izan, bigarren posto bat eta duen, eta saldu izan, bai, lehitzara fan zen, saldu zen. Eta, bueno, ba, urtarako txe dauko, ose, bizitxara gau saltzeko, biaiape betik, ba, izen apurtxu bat hartzen da, bai. Eta norbea motiko zinioako, gehixen be, ilusinioa norbea hilutzo, ozea, hor geldiketia, eta, ba, urrengo urteako, bai, joño, ba, hau ondo bilizan bestia, hau politio dator, da, baduko bere. Eguneroko ala norri ikustia, ez? Bai, hori da, hori da, norberak superetako, lagunketan dau, ba, alizinte moruen, ba, jartzen dozu, ba, meta batzuk, ez? Aberre, urrengo urterako, ba, egun-egunerako balizio dago, lanketako.
Ba, Joseba Arana, eskerrik asko. Gaurko honetan geurekin zeurekin hartziarren eta kontu nidanak kontatziarren seguru niretako eta beste askondako be ez ezaunak dian, ez? Bueno, ba, lehiaketen osteko kontu honek kontatziarren. Bueno, ba, bai. Eskerrik asko. Eta oin disfruto, lortuteko sari.